Online plataformak, helduentzako edukiak, porno biguna eta sexuaren komertzializazioa zaku berean sartzen dituen fenomenoa iritsi da mundu digitaleko atari gazteenera. Eta etorri zitzaiten ikasle bat informazio edo eske eta argazki batzuk eta erakutsi zizkiten, esan ziten banola kuadrilla zeola bertan sartuta. Orduan esaten, ostras, zer da honen atzetik? Eta dirue da honen atzetik, eta beldur asko eman ziten, beldur pile bat. OnlyFans, LoverFans, Just for Fans, Dark Fans, egunetik egunera zerrenda luzeagoa da. Horien funtsa, norberaren argazki edo bideo erotikoak sarera igo eta trukean dirua jasotzea. Eta egun, zenbat irabazte duzu? Gutxi gora beta, 1.500. Ze pentsatzen zenuen, diru hori sartzen zenean zure poltsikoan? Sala pasada bat. Claro, 22-23 urtegaz, 4.000 eurogaz kontuen, egoten zara apur bat. Gero bai exigentziak datoz konkorde. Balioak, morala, etika eta ahalduntzea ari batetik zintzilik. Sexu indarkeriak bide berriak aurkitu alditu sare sozialetan. Plataforma hauei esker, ahaldundua sentitzen zaila esango zenuke? Ni ahaldundua sentitzen naiz egiten dutenaren arabera, berdin zait. Ondo egiten dut, gustora egiten dut, nahitelako egiten dut, eta orduan ahaldundua sentitzen naiz. Eske mundu hori nire ustez oso beltza da. Ez oskuro. Ze, bai, diru erreza da, bai ateratu duzu argazkiak, baina hilero superain bizara. Ordan batzutan bai da, agobi hori de, bale, joante honetan diruen jot. Azkenean, hemen arriskua dekona da, sexu esplotazioan gertatzen da bezala, ez dirua jartzen duena deko boterea eta berak deko kontrola. Gaur, uranditan, fenomeno berriaren ikuspegi ezberdinak maigaineratuko ditugu. Sexu digitala, modan dago. Nik lehenengo aldiz hartu nintzenien plataforma honetan, izen zan 22-23 urtegaz, gitxi gora bera. Osea, COVID-a hasi zanien tarte horretan. Eta nolatan gurutzatu ziren plataforma hauek zure bizitzan? Bueno, ni justo momentu honetan pisuz bajauna ben, oso ondo sentitzen nintzen nire gorputzaz, eta hasi nintzen Instagramera beste argazki batzuk igoten. Bikinian edo prakalabur bategaz, ni ondo ikusten nintzelako. Eta aukin zaien arrakasta pilo bat Instagramen, eta jentiek ezauztan irekielako pagina bat, ez dakizer. Kontaktau naben ezagun bategaz, eta berak ezauztan zenbat diru mugitzen zan, zelan egin, zelan hasi, eta barrure sartu nintzen. Zein zan motivazio nagusia? Dirue. Motivazio nagusiena izen zan dirue, azkenien Instagramen nik igotena esan argazki hoiek, gero beste paginan berdinek igobik nabizela, baina Instagramen ez toztien ordaintzen eta beste plataforman bai. Eta pentsatzen zenuen, dirua egiteko modu bada. Bai, eta gainera diru oso erreza. Oso erreza. Osea, berez nik pentsatzen hain zela lau argazki atara, lau argazki igo, korau eta listo. Eta konta iguzu, hasiera haiek nola izan zian? Hasieran nahiko ondo. Nik egoten esan argazki berdinek, jentiek ordaintzen zaben, nik hartzen batzen aben dirue eta listo. Lehengoko hilabeti aukina dela plataforma hori, niretzat izan zan burrada bat. Osea, berez izan zan diru asko. Eta diru hori hilabetiek pasaiten ziren bitartean, gehituz joeten zan. Zifrak eman aldizki guzu? Esango dut tarte bat izen aldala 3.000-etik 7.000 eurora higien. Hilabetean? Hilabetean, bai. Ze pentsatzen zenuen, diru hori sartzen zenean zure poltsikoan? Sala pasada bat. Claro, 22-23 urtegaz, 4.000 eurogaz kontuen, egoten zara apur bat. Gero bai exigentziak datoz konkorde. Plataforma hauek sentiarazten zaituzte nolabait izar bat, influencer bat? Bai. Ez influencer como tal, zer asko ezberdine, baina bai dekozu tu grupo de fans. Eta egia da, eske holan da.
jentia dauela egunero pendiente zer zabizien egiten, zer argazki goten dozu, zer publiketan dozun, badeko zuz. Eta motiba egiten zara. Esate dozu, bueno, ingo dut beste gauza bat, ze jentiek bebai ordain diten dagoenien eskatu egiten da. Adibidez, nik hasieran igotzen azan argazki batzuk erabaten, bigarren hilabetien ziren beste argazki batzuk beste erabaten. Hasieran igote mana esan bikinian, diru horregaz hartzen zen dut lenzeria polit bat eta lenzeria gaz, osea, jentiek eskatu egiten zan eta zuk emonitotzasun. Orduen, exigentzia hori, nik esaten duten exigentzia hori, beti hilabetero joeten zan igotzen. Uste dut inflexio puntu bat egon zela, non erabaki zenuen, listo, plataforma hau bertan bera utzi behar dut. Bai, eske mundu hori nire ustez oso beltza da. Osa, ez oskuro. Ze, bai, diru erreza da, bai, ateratu duzu argazkiak, baina hilero superain bizara. Orduen, espadozu kumplitzen edo espadozu emoten bestiek nahi dabena, esteko futurorik. Gitxi gora bera zatiak. Kaixo, Aitor. Kaixo. Plazerra, hemen zurekin agotea. Berdin. Azaldu iguzu, zer dira zuretzako plataforma hauek? Niretzat, hasieran nire artia irakusteko leku bat. Eta gero bihurtu da, pura lana, eta lan horrekin nire salbabidaza. Zain jut lan supermerkatu baten, telefono denda baten, eta bastante lekuz kanpo ikusi naiz. Eta orduan, honekin, topa dut leku bat, aldotena, nigurotena libre sentikena izena, bosik, eta horrek, ansietatiak endu doz. Eta, salba bidaza, zango nahi. Zuk ze ikasi duzu? Unibertsitatean ikusentzunezkoa, eta gero masterra gidoilaritza. Eta nire ametza da, zinean lan ikia. Zuzendari eta gidoilari moduan. Nolako edukiak sortze dituzu? Argazki artistikoak, onja gutxi. Eta bestela argazkixak bilutzik. Eta oin azken aldixan beste jente batekin bideo sexualak. Arpidedunek zeren arabera ordaintzen dute? Osa, hilabetien prezio bada. Prezioan jartzen dut. Nik nire OnlyFansa $5 dakot. Eta egun, zenbat irabazte duzu? Osa, gutxi gora bera, 1.500. Hilabetero 1.500. Ez da gutxarto? Ez. Nola hasi zinen abentura guzti hau, nola hasi zenuen? Hasi nintzen Instagramera egoten argazki artistikoak. Zentsura badau. Ordan Twitterera pasau nintzen. Eta Twitterren, konturak eta Twitter porno dala, basikamente. Eta ordan egun baten aiz dakot kamaria, mobiakin, eta ez da hain artistikoa, baina guztau gizatu bai. Eta orla, poliki-poliki. Gero zanen, guazen OnlyFansera, haber dirua ataraten dan. Eta egun zen jarraitzailea dituzu? OnlyFansen? Bai. 210 erola. Asko dira, gutxi dira, ez dut plataforma kontrolatzen. Ez dakit. Zelanik ez auketan duten jentia bastante famosua dana. Eurentzako gutxi baina niretzat irabazten dutena, ezkertuta. Lehenengo Twitterra. Hemen azten nadena. Bai. Zure Twitter kontuekin. Bai.
Eta hemen bai goten duzu, bideo txikinak, 50 segundo, argazkitxak. Suposatzen da zuk hemen eskaintzen duzula gero bideoa luzeago bat izango danaren... Trailer bat. Trailer bat. Gantxoa. Ez? Eta gero ni esker lortzen duzu, zure beste plataformara pasatzea jendea, ja ordainuta. Lover Fans, Just for Fans, Only Fans, plataforma hauek nondik sortu dira, zer dira zehazki eta ze eduki eskaintzen dute? Hauek die interneteko plataforma batzuk, hasiera baten eduki hauek zien famatuen guneak, ez? Dagoeneko celebrity zien hoien guneak. Baina konturatu zien, beraiek fan batzuk bazituztela, baino beste eduki mota batzuk sartu ezkero, fanak igotzen hasten ziela espuma bezala. Beraz, eduki sexualekin hornitzen hasi zien plataformak izan di hauek. Arrakasta sekulekoa izan dutenak eta edukiaren arabera fan edo jarraitzaile ordaindu egiten dute. Sexu edukiak aipatzen dituzu, ze motatako kontenidoak aurkitzen ditugu plataforma hauetan? Bertan daude masturbatzen dauden personak, beste pertsonekin sexu harremanak eukitzen, besterik gabe gorputzeko zatiren bat erakusten edo eskaintzen, denetik, baino sexuarekin lotuta batipat. Nola zehazten da zure edukiagatik zenbat kobratu behar duzun? Jarraitzaile batek ordaindu behar du hilero kuota bat. Suskripzioek ere maila desberdina dituzte. Eta maila horren arabera, zuk, adibidez, euki dezakezu 5 euroko suskripzio bat, eta orduan daukezuna da eduki atal bat edo zuretzako irikita nolabait esan da. Gehi, geroztuk ine dituzun donazioak. Claro, donazioak ere izan daitezke pribatutik, hau da, mezu pribatuk daude, eta orduan etortzen da norbait, eta berak ordaintzen ditun 5-10 euroko hileroko kuota hortatik aparte, nahi dizu eduki bat eskatu, pribatue beretzako esklusiboa. Plataforma hauen tripak barrutik ezagutzeko aukera izan duzu? Bai. Zein izan da aurrera eraman izan duzun ikerketa? Bueno, nik perfil falsu bat sortu nun, duela ja urte dexente. Ni izatez informatikarien naiz eta datu bilketan aritzen naiz asko. Eta baitaren erabekin egiten dut lana. Eta etorri zitzaiten ikasle bat informazio edo eske eta argazki batzuk eta erakutsi zizkiten, esan ziten banola kuadrilla zeola bertan sartuta. Ez painun oso ongi ulertzen, zertzen, ez? Orduan esaten, ostras, zer da honen atzetik? Eta badirue da honen atzetik, eta beldur asko eman ziten, beldur pile bat. Eta, bueno, eurekin, batez ere neska horrekin, hasi nintzen informazio bilketan, perfil bat sortu genuen, personaje bat sortu ginen, eta personaia hori elikatu ginen. Gogoan dauket, behin, aiginela hola ikusten, eta berak esan zula, hau da porno! Eta esan nion, ja. Eta berak ez zuen pornoarekin zer ikusirik izan nahi? Ez zu nahi. Berak nahi zuen jolastu bere gorputzekin, esploratzen aizen, eta bere gorputzek zer erakartzen zuen, edo zer sortzezun, hor aizen, bere boterean neurtzen. Zer da bizitza ez, esploratzea, eta nerabe batena, gehiago. Orduan, bera zoragarri zeon, bera divertitzen aizen. Ikusizun arte zemat otso zeon hor. Ondala 42 urte jaio nintzen, Donostin, irakaskuntza ikasi nun, lehen hezkuntzako irakaslea naiz, begirale bezala hona urte asko, eta porno egiten dut, porno eta fetitxeak. Ze motatako edukia sortzen duzu? Masturbatzen, bikotean, jostailuekin, txupatzen. Bikotea aipatu duzu? Bai. Zure bikotea ere sartu duzu hontan, inoiz? Bai, nire bikoteak nirekin egiten ditu bideoak askotan. Bai. Eta eskatu zen nion lehenengo aldean nola reakzionatu zuen? Flipa bezun. Baina benetan ez dakiz zer, gaina ez dauka gorpuz normatiboa, eta orduan ezun sinisten inork ikusuneko zukeli.
eta berari ere autoestima gora indio. Eta gero egiten dut fetitxeak, baina gero fetitxeak normalin izaten dira por demanda, izaten dira eskatzen dizkidate eta orduan hori egiten ditut bideoak. Eta ze gauza egite dituzu? Gauza pila bat, danetik, adibidez pixa gustatzen zaion pertsona batei. Eta kaka ere bai, eskatzen dizute? Bai, kaka ere bai. Zure benetako izena ez duzu eman nahi, eta aurpegia ere ez duzu erakutsi nahi, zergatik? Nire plataformetan erakusten dutelako. Orduan, nahiago hori zaindu, zen nire lagunek eta inguruko jende askok dakin arren, nire aitak ez daki, eta nire nahiek ere ez. Eta zergatik? Zergatik ez diezu kontatu nahi? Badakin nire nahi erdikoari ez daiola gustatuko eta oso gaizkartuko dula. Eta topatzen bali eta zu egiten duzu hau, esango dio baietz. Baina oraingoz gutxienez ez diot. Oraingoz. Eta nola hasi zinen sartzen plataforma hauetan? Hasi nintzen orain dela 4 urte terdi, lagun batzuk ikusi nituen kulero salmentei buruz, eta barkatu baina hau zer da, kontatuko diazua zer den, eta bi egunetan manego resistututa. Ez zizuen erreparorik ematen? Ez bat ere. Hori izan zen mundu honetan egin zenuen lehenengo inkurtsioa, eta hortik salto egitea plataformetara? Izan zen besteak ikusi nituelako, baina eske foro hortan ere eskatzen zizkizuten bideo pertsonalizatuak. Orduan, baneukan batzuk egin da, ez dakiz zer, bazegoen beste apartado bat bideoak saltzeko. Oantxe bertan zenba plataformatan zaude? Banao, plataforma bestela 3 grabatzen ditut egunero bideoak, eta nik grabatu, nik montatu, nik jantzia behar balion bat erosi, da nik dana autogestión eta autoproducción. Nik irabazten detena, niretzat da, plataformetan jartzen detena ezik, daukatela, komisioa daukatela. Baina nik egiten deten lana, niretzat da. Eta ni naiz, porno amateur, saltzailea, freelance. Baina ez nagoen guztia pornoa grabatzen, baina bai nagoen guztia bezeroa bilatzen. Eta horrek jaten dizu denbora pila bat. Egunero, 10 ordu, errex, 12, errex. 10-12 ordu egunean, zenbat diru lortzeko? 600 edo 700 euro hilabetean. Ez dit bilatzen dirutza izugarrizkoa. Ni iristen bali manaiz, nire hilabetean gutxienez behar dudana, 70 egun hortan, betetzen bali maitut hori eta pixka bat gehiago, bilatzeari guzten diot. Zeren arabera jartzen diozu prezio bat egiten duzun material horri? Niri zenbat eta gutxiago gustatzen zaidan egitea, garestiago jartzen dut. Eta zenbat eta gehiago gustatzen zaidan egitea, merkeago jartzen dut. Gehien kobratu izan duzuna, gutxien gustatzen zitzaizulako, ze izan da? Kaka egitea, pertsona baten gainea. Zenbat euren truke? 150 euren truke. Merkea ala garestia? Beste batzu baino merkeago eta beste batzu baino garestia. Gozamenik badago? Sortzen duzun material hontan? Depende. Depende ze fetitxe dan bai, depende ze fetitxe danez, eta sexuko direnean guztietan. It burns me on. I won't come back. Won't come along. Won't come along. Won't come along. No, eskerrik asko, gurekin izategatik. Pornoaren saren erreportajea gozatzerakoan, uste genuen gizarte hezitzaileen baten ikuspuntua behar genuela, hainbat kontzeptu argitzeko. Azaldu iguzu, zuen lana, emargin egiten duzuen lana, zein dan? Gu emargi da proiektu sozial bat, eta gure helburu nagusia da indarkeria sexual gabeko mundu bat lortzea. Eta sexuaren komertzializazio horretan, ze paper jokatzen ari dira Dark Fans, Just for Fans edo Only Fans bezalako plataformak? Azkenean, honek egiten dabena da sexu esplotazio mundu hau edatu eta apur bat hurbildu gaztegoari, apur bat einak aksesibleagoa jente gazteantzako, lehen prostituzioa, pornografia esan, beste entzako, beste emakumentzako, ez? Beste mundu bateko atzerritarrak, tratatik etorritakoak, edo lako kontestuetatik. Eta oin indana hau hurbildu gure egunerokotasunera eta hemendeko guia. Badakizue zenbat urterekin hasten diren horrelako plataformetan edukia sortzen? Gutxi gora bera nera bezaroan hasten dira. 13 urte inguru, gazteen artean entzuten da, sartzen az ez dakit OnlyFansen eta jazta, eta badekote soldata.
olako komentarioak entzuten dira eta oso erraz eta oso fribalizatua dago, ez? 13 urte. Bai, 13, 14... Baina plataformek saltzen dute helduentzako besterik ez diela. Bai. Orduan? Baina oso, gero bertan ez dago benetako kontrolik, edo oso erraza da hori saltatzea. Zer saltzen diete? Plataforma hauetan zer lortuko dutela esaten diete? Dirua. Dirua erraza? Bai, dirua eta alduntzeko modu baten bezala bai saltzen ari da hori. Ahalduntzeko modua bezala? Bai, oin alduntzen duena da kapital erotikoari atara errenta, horlako mensajeak heltzen jakie. Eta ikusten dugu gazteek kontatzen digute, zelan ez da bier olako leku batera sartzea, olako mezuak heltzeko. Hau da, TikTok, Instagram edo sare sozialetatik gaztei heltzen jaki zelako erraza dan, edo zer grabatzea, zure sexualitatea zabaltzea eta bideo honek publikatzea, ez? Mezu hau sare sozialetatik hasten da. Eta gero ja da bertan egonda, oso erraza da propuesta desberdinak heltzea, bai edo zita bat izateko ez dakin horrekin, baina lehenengo ez duzu ezerin behar, ez? Bakarrik zita bat eukin eta faldu gizon batekin. Eta gero hori casting bat, modelo bezala biluzik. Eta gero die danak ateak jutea zabatzen, ez? Dana da pausu bat, eskailera bat, ez dekona mugarik. Esan daiteke pornoaren industriaren arrobi bihurtu direla plataforma hauek? Beste bide bat dira, bai. Nori zuzenduta daude plataforma hauek? Ze kolektibo bilatzen dute plataforma hauetan edukia sortzea? Gehien bat bilatzen dana da emakume gazteak eta gero eta gazteagoa, horrei dioie zuzenduta, eta bai kolektibo LGTB-ko pertsonak ere. Azkenien bertan kontsumitzaileak beti izango dira gizonak edo gehienezkoak gizonak dira, orduan kontsumitu nahi dutenak, edo gizonezkoak LGTB-ak direnak, edo emakumezko gazteak. Eta hau da plataforma. Tamen argazkiak insta baten moduan, gero mendako zu galeria, fotos, bideos. Saldo ikusi dana listan. Eta ze ematen dira Aitorrek eduki horregatik ordaintzen dutenei. Sareetan aurkituko ez duten zer ematen diezu. Ze sareetan dana dago. Bazkenian nire fizikoa. Geixenak bastan handixak biala. Eta ez dianak handixak ez dako ila inoiz ulerik. Eta hori esaten doztainatik. Ahí por fin alguien con pelo. Duan hori alda izan. Ni dagoten bentaja bat. Eta handixak dakotela. Bale? Hori ere behar da? Honetan lan egiteko? Aldatu duzu, evoluzio bat egon da zure eskaintzen zenuen eduki horretan? Gero eta esplizitoagoa izan zara? Bai. Poliki bai fanaiz irakusten dana eta gauza proba iken, de todo iken. Horren atzean, erabaki horren atzean zegoen erabaki nagusia zan nik neuk esperimentatu nahi dut, edo jarraitzaile gehiago nahi ditut eta diru gehiago nahi dut. Beti goten dut gurutena, baina ikusten mozu honek gehiago funtzionekin dago, suskriptore gehiago kartutzu, bai, apur bat gehiago enfogekin zala hortan eta jazta. Osa, bultzakada bat bai da. Eta edukirik sortzen ez duzunean, ez dago diru sarrerarik? Bai, mea jentia kendu iken da. Zuk esate duzu, lan honetan ez daukat, nagusirik, segin behar dudan esaten, baina hor arpidedunak dituzu. Eta galtzen dianean, hori ez dakit presioa da, ez dan presioa, edo berdin zaizu, gustatzen zaizu. Oin presioa apur bat bai, nabilako labur metroi bat iken.
ez pornoa. Eta, klaro, orduan, hasiken zaren ditik, ja gaztu batzu dako zu. Orduan, batzutan bai da, agobi hori de, bale, joante honetan diruen biot. Non dago, zure jarraitzaileko burua non dago? Deklarazionez. Ordaintzen dutena da 5, Eruaten dianak. plataformak eramaten du 1, eta zuetza gelditzen dira 4. Bai. Pero $4 eurotara pasaiken, 3 eta piko. Eta gero batzutan jenteak galketan dutzu dirua. Porque sí. Nahi bidez daude 40 euroko donazioa. Bai. Behaiek nahi dutelako, nahi dutenean. Egin Bai. dezakete. Gustatu zaielako asko zure edukia. Eta badakizun orden pertsonari. Ez. Bidali izun mezurik. M. Listo. Ken dago berba, baina. Normalen ez duten entzuten. Adibidez honek zer esaten dizu? Good morning, mi amor. Hope you are okay. Whenever you are. Zelego nahi zen kanpoan ez duten niko gauzak. Erraza da, perfil bat sortzea. Oso, bai, 5 minutu, o 7, bai, sortu bai, elikatzea zailegoa da. Perfilaren sorrera horretan, galdetzen dizute ia adin txikikoa zaren, edo heldua zaren. Bai, zin iten dozu adinez gorako azala. Baina zin iten dozu, ez duzu dokumentu bat sartzen. Hor, inork ez izo kontraste hori iten. Zenbat jarraitzaile izatera iritsi zinen, eta ez dakit zenbat irabazi zenuen. Oso denbora gutxi egon nintzen, 4.000 eta piko eukin ditu. Baina hori diru asko izan daiteke. Bai, irabazi nun bai. Bai. Jakin Eta daiteke? inbertitu egin nun. Jakin daiteke zenbat? Ez. Baina inbertitu egin nun, momentu hortan sexualitate gomendioak eta jasotzeko elkarte bat geneuken, eta horretara bideratu genuen, eta eziketa bideo batzuk sortzera. Eta gero esate duzu, elikatzea, perfila elikatzea dela zailagoa. Azkenen, arrakasta dao, zenbat eta jarraitzaile gehiagoki, orduan da diru gehiago. Kuestioa da, noraino iritsi behartza, fan hoiek morbo bat ikus dezaten zure gantz. Azkenen, badaude plataforma pornografikoak. Eta eduki sortzaileak sartu daitezke plataforma hauetan muga batzuk oso argi izan da, baina gero, jarraitzaileek horrela eskatzen diotelako muga horiek gainditu egiten dira? Bai, guztiz. Guztiz, ze estimulua erabatekoa da, baina ez bakarrik jarraitzaileena, azaltzen zaizkizo coachen modukoak, bideo batzuk. Zer dira coachak? Coachak die, nolabait, informatzen zaituztenak zure arrakasta nola bideratu. Orduan, jasotzen dituzun gomendioak die, zuk badituzula ja beharrezko erramintak edo morbori erakartzeko, zenbat eta ausartagoa, orduan, eta arrakastatsugoa, dirudunagoa, beraz. Eta zenbat eta irekitasun gehiago erakutsi, orduan eta erakargarriagoa izan zintezkela. Zer da irekitasuna? Bueno, eskaeretarako prestuasuna. Zuk izan duzu, sareetatik kanpo fisikoan elkartzeko eskaintzarik? Bai, pasada bat, eta oso azkar gainera, oso azkar. Zu pentsatu behar duzu, nire profile gorputz gaztea zen, ez nuen aurpegirik erakusten, horrek morbo asko ematen do, morbo asko. Eta, bueno, horrek erakarpen handi bat sortzezun, eskaera beti zen aurpegi erakusteko noski. Eta, bueno, ez dakitena da noraino elikatu behar izango nuken hori. Baina hasieratik eskatzen zuten ikustea eta gelditzea. Plataforman sartu zinen zure buruari muga batzuk edo marra gorri batzuk jarrita. Bai. Eta marra horiek gainditu zenituela uste duzu? Danak ez. Ze marra gorri jarri zenizkion zure buruari eta gainditu zenituen? Goiko partia adibidez kentzie. Nire intentzio esan beti igoti argazkiak goiko partiegaz eta eko partiegaz, eta nik goiko partie kendoin naben. Eta kendoin naben eskatu itostielako. Klaro, zeba, eurek ordaintzen da belako. Osa, zuk azkenien plataforma horretan zara produktu bat.
Uste dut ere izan zenuela dei, ez dakit, bero bat edo, ez dakit nola esan. Ez, deiak ez, txat. Txat. Zeuen pertsonat eskatze ostatla txat beruek. Eta orden egiten zaren horregatik. Asko gainera. Fantasiak guraso egaz, fantasiak pertsona nagusi egaz, sadomasokismoko fantasiak bebai. Dana txat bitartez. Igual, egiten gendun ordu bete, igual ordu bategatik 1.000 euro. Jarraian gainera. Zuk orduan zenituen, 23. Gizona zan. Bai. Eta gizonak zenbat urte zituen? 57. Egun ulergaitza egiten zaizu, hori unartu izana? Bai. Bai, zeneuen oso sartute mundu horretan. Orduen nik hori ikustenaren zala normala. Baina mundu horretan dana normaliza egiten da. Osea, praktika sexual danak normaliza egiten die, edo zein tipo de contenido es válido. Eta geroz eta fuerti haue izan edo más excentriko izan, gehiago ordaindu. Eskaera pertsonalizaturik egiten zizuten? Bai, danak. Bidali bideo bat, egin aldugu bideo dei bat. Gentiek eskatu egiten dau danetik. Ezagutu algara, geratu algara ikusi aldotzut. Ez. Aurrez aurrekorik etzen nuen egin bat ere. Zergatik zenukan nahi argi, hori? Que nik enaban nahi, eneban bier. Ez neban bier. Hemen ere egiten zizute diru eskaintzak, ez? Bai, behitu hemen adibidez. Yo te doy pasta, dime y te lo doy. Adibidez hau, estás interesada, es una sesión con mi Lamborghini, busco una chica explosiva y me gustas para la sesión. Gero gentie que 3.000 serían por el videoclip. ¿Qué harías por 10.000? Hablo en serio. Beste mugaren bat gainditzeko zorian egon zinen momenturen batean? Bai. Osea, nire burue jarri naben beste egoera batzuetan adibidez esanen, eta igoten badot bilu-biluzik argazki bat. Bai, jarri nintzen posizio horretan. Eta modostan amorrue posizio horretan jarri izena. Eta hori jaz da niretzat, pertsonalki nire buruarentzat, eltzie a plantearme, zan como jo izan. Se te está yendo de las manos. Kontsumitzaileari dagokionez, zer da bilatzen dutena, sareetan dagoen beste eraskotako pornoak eskaintzen ez diena? Askotan ikuste dela morbo hori, ez? Askotan herriko neska bat da, edo hiriko neska bat da, eta gero beste alde batetik dekozula kontaktu zuzenagoa, ez? Azkenien kontsumitzaile hutsa izatetik protagonista bilakatzen da pertsona, ez? Eta horrek botere bat emoten dutzo, eta zuk eskatu alduzu nahi duzuna, ez da noi pagina batera eta ikusten dut nahi dutena bai, baina hemen ni naiz eskatzaile nagusia, ez? Nik dekot boterea modu batean. Boterea dauka, dirua jartzen duena delako? Bai. Ze arrisku dauka honek? Azkenean hemen arriskua dekona da sexu esplotazioan gertatzen da bezala, ez? Dirua jartzen duena deko boterea eta berak deko kontrola. Pertsona da sartzen da plataforma batean eta argi daukat ez duala ez dakiz zer erakutsiko. Muga horiek gainditzen ez baldin baditut, orduan nik nahi duanarekin nahi dudanean egiten ari naiz, edo ez? Azkenean dirua dagoenean tartean oso gatza da muga hori jartzea, ez? Mugak dirua jartzen da. The dream is changing and I'm not surprised. Ez duzu sekula marra gorriri jarri? Bai, daukat marra gorriak. Nik ez ditut fetitxe guztiak egiten, adibidez, badago jendean nahi dula botaka ikusi. Eta nik hori ez dut egiten. Adibidez, iruditzen zitelako, ez dela gorputzarentzako gauza egoki bat, eta egiten ditutenean presentzialak marragorria da sexual, nik ez dut sexua egiten besteekin. Aurrez aurrekoak ere badituzu? Bai, hori, baten gainean kakaitea. Hori aurrez aurrekoa zen? Bai. Eta ez dizu segurtasunan aldetik? Beldurrik ematen? Ez ezagun batekin gelitzea? Ez, nik nire segurtasun neurriak hartzen ditut.
Osea, nire senarra badaki adibidez noiz etorriko den, eta noiz ez den etorriko, zer urtatik zer urtara egongo den, eta zer praktika egingo ditugun, orduan deitzen dit, eta dena ondo bai, edo nik deitzen dio jutun baldin bada leno, eta jazta. Plataforma hauek prostituzioarekin lotzerik badago? Batzuk ez zute usten presentzialak anuntziatzen, eta beste batzuk bai, depende zein. Eta badaude eduki saltzaileak egiten dutela prostituzioa, badaude eduki saltzaileak ez dutela egiten prostituzioa, eta gero badaude ni bezalakoak egiten dutela zer pixkat mixtoa, ez dela prostituzioa berez, baina bezeroa bai etortzen da sexu bila. Zuk zure lana prostituzioarekin lotzen duzu? Ni bai. Naiz nire bezeroekin oheratzen, ez dut beraiekin sexu harrimenik eukitzen, ezagutzen ditugun bezala normalean, baina bai, nik hartzen baldin badiet barrabiletatik horrela hartzen baldin badiet, eta lurrera juten baldin badira, beraie gustatzen zaie. Orduan hori bai da sexu harreman bat, orduan hori bai da prostituzioa, zen bai da sexu harreman batengatik dirua jasotzea. Moral alde batera utzi beharra dago? Honen moduko lan bat aurrera ateratzeko? Batzuk egiten dute, baina nire kasua ez da. Nik egiten dutena etena gustatzen zaidalako, eta ez detena nahi ez dut egiten, eta punto. Osea, sexu asko beti gustatu zen zait, eta gaina argi utziren nire bikote guztiekin beti, hola izan da. Orduan, gaina iruditzen zait pornoa norbaitekin bardula, eta beharrezkoa dela. Orduan zergatik ez naiz jarriko ni pornoa aitea. Nire karaiterrakin nik uste gauztako son inditzake dela. Ez ditudelako inoiz, ez ditudan nahi gauzak. Orduan ez agertuko mina, ez agertuko da, ni nire plazerraz ondo pasatzen beste pertsona batekin, edo ni bakarrik. Orduan, ze moral, ni baldin naiz, egunero iten dudan egiten, baina grabatzen. Zuek plataforma hauen eta prostituzioaren arteko lotura zuzena egiten duzue. Zergatik? Lotzen dugu azkenean dana sartzen dugu marko baten, esplotazio sexualaren markoan, ze modu desberdinean, baina danetan saltzen dana da gorputzen, emakumeen gorputzen esplotazioa eta merkantilizazioa. Azkenean lehen pornografia eta prostituzioa aurrera eramateko trata zan bide bakarra edo bide nagusia, ez? Baina orain nahi dana da kilometro zero, eta hori lortzen da emakumeen kaptazioaren bidez eta bide honetatik egiten da plataforma honen bidez, saren sozialen bidez, hau da bide berri bat horregatik dago hain lotuta. Ze, marra oso fina da sartzen baldin bazara plataforma hauetan eta prostituzioaren munduan erortzea? Bai, hasieran hasi altzara irudi bat edo argazki bat edo igotzen ez dakizen bat diruren truke, baina gero oso erraza da heltzea norbait esaten. Ez zita batengatik, baina bakarrik afalduko dugu zula zai, afari bat eta ez dakizen bat pagako dizut. Eta hortik gero eta gehiago, eta azkenean prostituzioan amaitza dirudien baino errazagoa da. Eta uste duzu beste zerbait haratago joateko muga horretan egon zarela? Ez. Haukin dut presiño sozial asko, pasetako. Plataformako jente asko bai presiño egiten zen. Egin diru gehiago irabazinko dozu, egiten badagukula presiño hau irabazinko dozu askoz begei hau, baina ni mantenidu nintzen bastante. Ez dakit ze puntotan edo zenbat gehiago apretan inberko dostien, momentu horretan, muga hori pasetako. Adibidez, hau, si vendes fotos, ya también me interesa, nik esatotzot, no hago shows privado, pero ya lo tienes activo, me molaría pagarte unas fotos y ya, un chat de sexting o algo así. Zer da sexting chat bat? Sexting chat bat da porno paginan egiten daiela bideotxatak en directo. Oneri blokeago inotzan, jarraian, ikusi nahi nien hau, nik blokeago egin dutzen. Zibersexua eukitzea. Hori da. Zuk izone, plataforma hauetan sentitzen zenuen zure burua aske, zuk nahi zenuen egiteko aske? Bai eta ez, zuk egin aldozu hor nahi dozune. Baina espado zemoten eure gure dagena ikusi, geratzen zara azero, zagurotezan, esteko zuarrakastarik. Orduen, zuk bai, plataforma horretan inaldozu nahi dozune,
Baina gero bai, irabaziko dozu gehiago edo gitziago, eten dozunen kontuan hartute. Orduen libre ez. Nik uste dut hori dala asuntue. Zuk ordain egiten dozu, orduen exigidu aldozu. Baten batek esan zizun inoiz hori, hitzoiek erabili zituen. Ni naiz bezeroa. Bai, askotan. Ze hitzekin esate zizuten. Así, yo te pago y tú me tienes que mandar. Nire kasuen ez neban, no pasé por el aro. Baina, neuk egazagutzen do gente batek, pasau dala. Gero zelan gestionatu da ben, hor, ja ez naz, sartuko. Gero bai, gonbidatu hostien festa batera Bilbon, eta Sodoma y Gomorra izen hitza. Joan zinen? Bai, egon nintzen ez dakite ordu erdi edo lan eta joan nintzen. Ez dakite, una fiesta de plataforma horretako jentie zeuen hor, eta kolaborazioak egiten, bideoek grabatzen, argazkiak ataraten, baina praktika sexualak sartute. Eta nien neuen rollo horretan. Eta nola esate dizute festa batera joan, eta zer egin beharko duzula esate dizute? Ez dotzu esaten zer egin behar dozun. Ez que, eltzen zara era eta dana como de forma natural. Etorri festa honetara? Eta gertatzen da, baina... Eta zenbat kobratuko duzu? Ez ebez. Osea, gauzia da festa uste dut dala tipo gantxo bat, sujueteko, eta han barruen zauzenien, bidizuek grabaiten die, kolaborazioak egiten die, eta gero zuk hori goten dozu zeure plataformara, eta hor lortzen dozu diruen. Nik enekien, nik pentsatzen naren zala festa normal bat. Da mutzen zara, egindako zerbaitegatik? Dano, bai. Plataforma bera erabiltzagatik? Bai. Da mutzen oso, itzuliko banintzen, naban egingo, inoz. Heldutasun faltari egotzi diozu proposamen horiek onartu izana? Bai, ze, klar, nik momentu horretan okina esan hori, 22-23 urte, diru asko, eneman pentsetan, konsekuentzietan ez neman pentsetan zelan sentituko nintzen ni hori egiten. Ontxe ikusten dut dana beste punto de vista oso ezberdinetatik. Ingurukoei esaten zenien? Hasieran bai, gero ja ez neman kontetan ez ebez. Zergatik? Emotostan lotzapur bat. Ze nire printzipioak falta bina esan. Hori gentiek ez daki, segurote esan, nik ez bautzut esaten, jo, estei faltando mis printzipiozuk ez dakizu, baina nik badakit. Gaur kontatzen ari zara? Ja. Ja berdin jate. Osea, ja berdin jate. Da mutu itenaz, bai, egin gona ben berriro, ez. Baina inde dau, osea, jazta, etxo, ezin dute egin ez ebez. Askok plataforma hauen eta prostituzioaren arteko lotura zuzena egiten dute. Zuzeu zeuzu. Pasau xate, hori eskatu hoztaila. Bai deitu gonontzan prostituzioa, baina esat gaizke pentsaien. Osa, egunero haiek esat 10 mensaje zehoz eskaketan. Orda, faunez ni Bilbora eta gaba bat. Edo askotan batzuk asteburu bat nerekin ez dakize. Nik oingoz ez. Zenbaten truke, jakin daiteke? Gaua bat? Igual batek aldotu esan 50 euro, beste batzuk 500. Eta esate duzu oraingoz ez? Hori da zure marra gorria? Ez. Osa, ez da marra bat bez. Osa, oin ondo nago honekin. Ez da usta peste ziren prostituzioa jotean. Osa, gaizki ez dutela ikusten. Zuk kura bozu, iken bozu. Uste duzu, egiten duzun lan honen atzean, esplotazio sexuala dagoela, edo ez? Nire kasuan ez. Iken bozu porra amor al arte. Nire kasu ez dut bai dela. Urte dut ez ez. Supongo badaula gente asko. Osa, diru. Ez dauna gustora, ez daula ingo hori. Eta diruatik bakarrik hor da biela. Orduan kasu hortan, bai. Hain libre sentitzen direla, esaten diguten eduki sortzaileek beraiek ere, ez dira eduki horren jabeak. Ez noski. Nor da jabea? Jasotzen duna.
Ez da plataforma? Ez. Hau zenuen sinatzen dutela plataformarena dela. Lege aldetik bai. Baina ez da onere esku norbaitek hori grabatzen duen dispositibo batekin. Eta dispositibo horrekin zer den egingo duna. Plataforma digitalak ez du aztu behar 7 nodotan mundue saltatzen dela. Horrek esan nahi duna zer da. Nik zuri zerbait bidali, zuk zure kontaktu guztiek eurenei, eta 7 saltotan mundu guztik dauke bere dispositiboan zu bidali dozon hori, ezta? Eta dispositiboetan dago. Hoi ezin da ezabatu. Zuk zerbitzari batetik ezabatutare irudi bat, dispositiboetan jaba dago. Eta arrisku hori bereziki ikusten duzu oraindik ere garatu ez diren gazteengan. Bai, dudikabe. Zergatik? Bai, beraiek nerabe baten ezaugarri bat da ausardia eta baita ere geroa oraindik eraikigabea dauka eta ez daki oso ongi gerora non kokatuko duten euren burue, ez? Irudikatu 38 urtekin aidiela konferentzia bat ematen ez dakizerena eta bakizerena, ez? Eta eurek nahiko lukete asoziatzea beste lan honekin agian berdintzaile, baina agian etzaile berdin. Plataforma hauetan hasi berriak diren gazteak jabetzen dira arrisku hauetaz? Ez. Gero ikusten dozu, baina batzutan ja oso hartun da, oso gatza da gero bertatik urtetea, etxe gainera ez da neutroa, ez zara urteten eta listo. Gero gainera jasoko duzu kriston estigma, zuganako begirada asko aldatuko da, zure irudiak hor daude, ez? Eta naiz eta zu bertatik urten eta horrekin amaitu nahi, beti gogoraziko dizute zu bertan egon zarela. Eta jazarpen horre bai azkenen bildurra, babesgabetasun sentimentua dakar, aurkitzen zara mundu oso hostil baten aurrean, eta horre bai eragintzakonak deko zure pertsonaren ganan eta zure osasun mentalean. Uste dut plataformak berak egin zizula zure irudiarekin obsesionatzea. Bai. Eta hori adibidez asko aldatu da. Bai, asko. Nik igual egun baten enaben jaten. Edo jaten nahen oso gitxi, edo moten nahen atrakoi bat. Ontxe berdin jate, txonin nazen moduke. Eta ez totzat bez inori demostrau bierzelako korputz polite dekote. Lehen bai, lehen petzentan naben, hori zor nabela hori, ontxez. Eta gero dau kompetentzia asko plataforma horretan. Zuk ikusten dozu derrepente neska bat, dauela despampanante eta nahi dozu hori. Lan psikologiko handia egin behar izan duzu? Bai. Norbaiten laguntza izan duzu? Bai. Bere momentuen psikologoen gana jo nintzen. Pasaunen supertxarto. Osea, adibidez, pagina horretan eta Instagramen jentiek itzeldotzuz mezuek. Jasan nabezan, esan aldot, akoso asko. Mezuek, oso fuera de lugar. Diruak ez zuen guzti hori konpentsatzen? Niri ez. Osea, adibidez, Instagrameko mesuen bandeja, egunero 120 mezu, eta 120 bazien, 110 zien oso astunek, oso... Ez dakit, ni ez nintzen ondo sentitzen. Adibideak emango izkeuzu? Mutileke bidaltzen nik ez duazen eskatu argazkiak, mesuek de, me has puesto la polla gorda, te arrancaba esa camiseta con los dientes, tu chaval dónde has salido, estás con camisa y sin sujetador, se te marca los pezones y lo sabes de sobra, subes y luego te dicen algo y te quejas, por favor. Hau adibidez, bidali dostan bere... Sakila? Bai, argazki bat. Aurpegiratzen zenienean oiek ez diela formak, zure gana... Orduen sartzen zien insultoetan. Creo que la enferma eres tú, te ofendes por decirte cosas, poner fotos casi en pelotas y luego te ofendes. O sea, así eran, Sara, lo más, esaten baduzu ezetz, eres lo peor. Eta egun baten mutilatek idatzi ostan, eta zauztan izone dekoguz nik eta nire lagundanak zeure plataforma horretako argazkidanak. Gratis. Eta horia azaratu nintzen piot. Nik esan nahi, nahi jasaten hau dirue lortziegatik, eta ontze nabil deskubritzen 20 pertsonak ez da huela ordaintzen hau.
eta bidali egiten dien nire argazkiak hortik, eta itxi naben plataforma. Ja, sarratu nintzen pilo bat, ja, izen zen, tipo, la gota que colma el vaso. Igual da, lo más insignificante, baina niretzat izen zen, como, nau ansiedadi egaz, nabil pasetan supertxardo, eta gainera, mundu oso dekoz nire argazkiak eta ez dau ordaindu. Osa, zen nire fina zen ekonomikue. Plataforma hauetan mugitzeko eta dirua egiteko, printzipioak eta morala alde batera utzi behar dira? Bai. A ber, nik ezagutzen dut jentie plataforma honetan hartzen dauela lan baten moduen, ez? Eurek separa egiten dabe oso ondo dana eta ez dana. Ez padozu banaketa hori ondo egiten, zauze jode dute. Nik enaben banaketa hori ondo egin. Así que ni bukatu nahi oso jode dute. Neska gazteak zaurgarriakoak dira eta arrisku gehiago dituzte plataforma hauetan? Neska gazteak baino lan hontan denbora gutxi eramaten duen jendeak. Ze gomendio emango zenioke plataforma hauetan hasi berria den gazte bati? Lehenengo oso argi eukitzea topatuko duen jendea ezaiola beti gustatuko eta tokatuko zaizkiola, gustatzen zaizkion egoerak, aguantatzea gutxienez perfila blokeatu arte. Eta beste aholku oso garrantzitsu bat da, ez zaite inoiz fiatu diru asko eskaintzen duen inorretaz. Claro, deskribatzen duzunagatik, lehen, ez dakit, askatasuna, gozamena, deskribatu izkiguzu, baina orain alde ilun bat ere ari zara hemen bai, mai gainean jartzen. Ez da den arresa. Estrategiak euki behar dituzu eta jakintasuna euki behar duzu. Nola aldatu da zure bizitza, sexu plataforma hauek alde batera utzi zenituenetik? Jo, asko. Hasiate dana ondo jueten. Izen zan erreza, ze sentitzen nintzen ondo, izen zan liberazio bat, berez. Topa una ben lan normal bat, eta listo. Eukindot familia prezioso bat, ume preziosa bat, nire ikuspuntu aldatu da pilo bat, ikasi dot asko. Osea, ontze dekoaz limite eta base batzuk eta hortik ez naz mugituko inoz. Plataformaren menpe bizi izan zinela uste duzu? Bai, labia etorretan bai, total. Zenbateraino dute plataforma hauek eragina gure sexu heziketan? Orain datuak esaten digute, 8 urterekin ja pornografia ikusi dutela lehen aldiz gizonezkoek, ez mutikoek. Orduan, klaro, horrek ze eragindeko empatia garatzea oso zaila izatea, ze bertan ikusten dugun irudia deshumanizatu egiten dute emakumeen figura, ez? Eta zure nahiak eta desirak horretan oinarritzen badituzu, gero praktikara eraman nahi dutenean, indarkeria sexuala ematen da bikoten artean, edo ez bikote, ez harreman esporadikoetan ere. Eta gero gizon batek ezin duenean hau praktikara eraman, bere bikoteak esaten duelako hau ez, nik gaitasuna dekot limitea jartzeko eta esetz esaten dutzut, gero gazteek eta gizonezkoek prostituziora joten dute bide bat bezala, euren nahia aurrera eramateko bide bat bezala. Nork bere gela zaindu gabeko eguna, gordetzean pilatu oizaizkuna, oea bete ondotik barre eta bizarre, kasu estaliko duzu erretako lore. Arro zaude, egiten duzun lan horrekin? Bai. Zergatik egiten duzu barre? Zan amak esaten dago, no es nada que no hayamos visto ya. Egisa. Amarekin eztabaidatu duzu gaiari buruz? Bai. Beak esaten dago, mientras no te hagan daño, aurrera. Beste aukerarik sortzen espaldin bada? Urtetan eta urtetan bizitza osoan imaginatzen duzu zure burua honetan lan egiten? Importa, esto te importa. Supongo, noiz baien aspertuko naizela. Ez duzu uste etorkizunari begira,
Tartekatzen duzun material guzti horrek kalteren bat eragingo dizunik inoiz? Nire ustez, niri ez. Kaltea egiten dizu jendeak ez dakinean, eta lotxatzen zeranean. Ni ez naiz lotxatzen, ni jendeak guztiari izaten diot. Orduan nik nire defentsa horrela jarri dut. Plataforma hauei esker, ahaldundua sentitzen zarela esango zenuke? Ni ahaldundua sentitzen naiz egiten dutenaren arabera, berdin zait. Ondo egiten dut, gustora egiten dut, nahitelako egiten dut, eta orduan ahaldundua sentitzen naiz. Egiten dut hau, ustetelako beharrezkoa dela. Eta horrek ere, ematen dit. Baina ez plataforma batean egoteagatik, baizik eta porno sortzaile etikoa izateagatik. Nik ez dut egiten, egin nahi ez duten ezer. Eta nahi dut ere normalizatu desioa existitzen dela beste forma askotan, eta ez dut ikusi nahi gazteriak pentsatzea regetoia dela gauza normal bat. Aukera hori eman nahi dut, nahi dut gauzak egin ondo, zentzuzki, eta plazerra izatea benetakoa, eta horregatik sentitzen nahi saldundua. Gauzak ondo iten ari nahi zelako. Ze gomendio emango zenioke 20 urteko neska gazte bati, edo nerabe bati, horrelako plataforma batean oain sartzen ari dena? Irtetia. Osa, nire gomendioa da, irten, ez egin. Ez egin, eske... Ja hau izango zen ja beste debati bat, baina eske sartzen die printzipio moral asko plataforma honetan. Ez, emakume moduen. Eta plataforma horietan, porno plataformetan eta bar, emakumiek ez teko eskubiderik. Bale, da nire plataforma eta nik erabakiten dut zer igo eta zer ez igo. Baina beti nau kondizionaute. Beti egongo zara kondizionaute. Orduen nire gomendizu ezein da, ez eitie. Eiten badozu, hauken kontutan, dauzela bi aurpegi. Ona eta txarra. Eta txarra nire ustez da oso txarra. Ez dadia izan inoren txean, zu beste